Bueno, eta konta diguzu, zure aita Iranekoa, zura manungoa da. Nira Gernikekoa. Gernikakoa. Bai. Nun ezautu zian, nola izan zan hoi? Buitxo, Londresen ezautu ziren. Londresen? Bai. Eta zertan nahi zian Iraneko bat eta Euskaldun batan Londresen? Horre galderak dian izten irieko, ja. Ez, bai. Agiteko zun nundikan Historize iritsi polizia zea? dalako horre etxik konteko. Bota. Bai, haitxei karririk azten egon zan, Bai, da amagon zan opermoduen lanien. vale. Opermoduen lanien, eta ezagutu ziren, da, ustute, taberna irlandez baten izio zala gainera. Bai, Da, bueno, da, amak haitxik usi ban, eta zama, bueno, ba, hori izan hausten dire... hau baleko. Bai, argiuki ban, argiuki ban. Eta holan txik hasi ziren. Vale. Eta gero noiz etorri zian, oan bizi izan zian da gero etorri zian, eo noiz tokatu zan honea etortzia? Laster etorri ziren, iraitxe badar bazia inbeste urte Gerniken bizitzen. Bai. Zuek adibidez, zuek han jaiotakoa zeate, hemen jaiotakoa, edo? Ez, gu hemen jaio ginen. Bueno, zuek, Bai. zazuk zen bakata nahi dakazu, bat badaki bakazula. Ez, bai, neba badekot, bizkize dana. Bai. Vale. Eta bai, Gerniken jaio ginen, baina niranera pila bajoaten az. Bai, Bai, neuriaz, bai, nik hauten guztiztan martza itxeotara. Bai, bueno, azken denboraldien ezin izen dugu, baina, bai, urtien behin joatenaz. Da, bueno, famili pilo badekot, launepe bai, da, erto. Eta adibidez, hango jakillako hemenguak ozein gustatzen zaizu gehiago. Banik igual nahi jadot, hango jakizek, base, janari bakotxien edo plater bakotxien, ingrediente osagaien variedade gehiz jau dau. Eta nire adibes espeziak asko gustatzen jaztez. Eta espeziak asko Nola ez, erabiltzen hango dira. jana gustau, inbestaizu espeziak ez da? Bai, bueno, janarizek espeziatu edie, baina oso harmoniko, osa, saporiek oso harmonikoak die, ez oso pikantiek. Hemen dana batzuia eta tipula, no? Batzuia eta tipula. Eta pipermina. Bai. Ez, a ber, ze esango dut, hemengoa bezoragarri da, zalantzarik ez dau. Nik nahi jautez hango saporiek, bueno, baridade gehi jadolako, eta azkine sapore bakoitzak, leku batera eramaten zaituelako. Bikain, eta adibidez, hango janariakin o hemengoakin, zenekin geratuko zinean? Hangoagaz. Hangoakin. Eta adibidez, hemen Euskal Herrian bertan hango janaria asko iten dezu etxian? Ba ez. Ez, neuke, bitu, niri jate guztetan pesuk aldatzi egiz esango zut. Bueno, lantzien bainolako plater simple egitotez, adibidez, kotlet deitzen dan plater bat. Kotlet, bai, eta oso horreza da. Bada, okela pikaue, Bai. kipuliegaz, patatiegaz, eta adbie deitzen dan espezien asketa bategaz. Bai. Aixe egiten dut, gero, bueno, ara joten hasi... Ai! Pasau inaz! Esto está usando... Nian hasi nazte, que te pego. Vale, ondo. Hola, Fuertetxu, bai. Baina, bueno, nola espezia gustatzen zaizun, igual denbora baleko pilo izango. bat, nenbileroan askotasun zerrezan. Bueno, Ona. jango niko zantziren, ez da problemarik. Hombre, jango duz seguro, hori seguro ontzete. Ez dugu golperri galduko. Zer da tipikoa hangoa, adibidez, area junda ezin dan handikan oi janga behatea? Babitu gorme sabzi ditzen da plater bat. Nola? Gorme sabzi. Gorme sabzi. Ez artia desaia da, no? Bai. Gorme sabzi. Gorme sabzi. Gorme sabzi. Ia ba, Bastante, elegante, no? bai. Vale. Eta Zer da hori? Baiten da espinakakaz, lima apur bategaz, eta espeziakaz. Eta gero gehitu jako untzene okelie edo beizena. Vale. Eta adibidez kotlet esauten dabe bai, oso horreza dana, bogolipolo, arrozak eta asko egiten dibe bai, berdurakaz, azafranagaz, frutak asko jaten die, pilo bat. De hecho, zu iguale, lagun baten etxera guten basaren edo familiko, etxera guate zaren nien, etzuz pastak eta tako, bueno, pastape bai, baina normalin geixen jaten dena frutia da. Bueno, danatarik, matxak, zagarrak, eta badinotxut. Eta orduan etxe batea jute Fruta pila bat jaten da. Fruta Sandia, jartitzu jateko, eta hola, askotan? Bai, pila bat. Bai. Etxoixo muturra, hola... Ez, da, bitu, gainera, dau, ospakizun bat deitzen dana, xabe jalda, celebraten dela neguko ekinozioa, hau da, urteko gabarik luziena. Vale. Eta hori celebraten da... San Juan eguna. Hemen. Gabarik luziena, ez. San Juan eguna, ez, hori da gunik luziena.
Ba, eta Gabarik luziena, bai, neguen. Motxena orduna, baina hori ezalda Santo Tomasuna, hemen Santo Tomasitea. Bai. Hemen ospazitu. Basango txuzena ospatzen diren, etxien ospatzen da, batez be, lagun artien, familia artien, eta poesia irakurtzen da. Jafes deitzen dan poeta, bueno, iraniarrean, antzineko baten poesia irakurtzen da, ez? Eta biziko galderei eta erantzun emoteko nahi horretan, eta jaten da, batez be, Granada, sandia, ez da izan esan den euskeraz, eta erderak adien joten edala, ez? Ba, sandia esango jau. Eta frutu lehorrak. Jaten die. Hombre, han frutu lehorrak oso preziatu egia, ez da? Bai. Nik biko horatzen ez, iraneko batzuk inula, bueno, lan bat oin bihar genuen. Bai. Eta ekarri ziguen pistatxuak. Eta hola, zorro batian. Bai. Eta zorruak ematezun, ez dakit, 200 euro aliozula pistatxo baino gehiago. Ja. Ez alda ala. Bai, igual, bai. Bueno, presizoak eta aztek zer ikusidik ez, baina. Joe, bai, hango pistatxoa die... Akistona, zauden. Bai, da gainera variedade pillo bat ekiz. Bai, Variedade pillo bat. Da, edo nun gainera, oza, basarratan, hainbat lekutan topetasuz. Bai, da presizio nien. Behiatu behar hemen tomate nola